horietan, pues, agertzen dira personaiak, bueno, bakoitza bere ikuspuntutik eta bueno, aurkezten du bere, bueno, gaurko egoera, hemengo egoera, gutxo gara bere, desberdina, Aparisti, Urmendi, jente ezberdina, politikoa, literatura etortzen direnak, zulaik antropologiatik, ibarretxe politikan, bueno, pues, orduan hemen daude, eta zehatu gara, pues, jende putera, gaur egun daude lanean, direnak, pues, gaurko egoerari buruz bere hausnarketa zabaltzen, no? Eta gau da, gau zen zer ustaian, kursoa, udako kurso batean, eta, bueno, pues, hemen, hori, nire ustez, importan dena hemen da, que, bueno, bakoitzak bere historia, bere ikuspuntua edo bere osnaketak oso librea zabaldu du. Orduan, hori ez du esan nahi, hori esan nahi du, que hemen ez dago, digamos, koherentzia haundian egon du. Koherentzia bakarrik izan da, bueno, hemengo egoera, hemengo era inguruz, pues bakoitza libre zabaltzea bere, bueno, bere ikuspuntu. Orduan, bueno, pues aurkezten dugu nahi bat dugu errealitatea eta utopia, utopia gu lertu dugu errealitatea ulertu behar den bezala, Adorno filosofo kritiko esan zuen, errealitatea begiratzen ez duena, erreakzionario da, osea, errealitatea beti kontuan hartu behar da. Eta utopia da, pues, guretzat, ez da, hemen, Ibarretxek, irazten duza, utopia liburuz hasi erantz, nola duerte behar, utopia. Eta ni utopia horretzen dut, pues, errealitatean izkutatuta dagoen, erreprimituta dagoena, hor dago baina erreprimituta, eta orduan, erreprimituta dagoena, saiatzen da zehatza. Eta hor dago niretzat, utopia. Osea, utopia ez da gauza. Ez da kizen non, beste leku batean, edo realitatik. At dagoena, punto, ez. Utopia da niretzat, realitatean, zapalduta dagoena, eta orduan, saiatzen da zehatza. Orduan, bueno, pues, bi mutur hoien artean, pues, bueno, hau dintzat izan zen nire hasierako ideia, no? Eta, bueno, pues, hemen daukagu, nahi bat duan dugu, pues, Brian Curry, claro, de, bera referentzia gehiago, nahi bat da, errealitatea, errealitatea oso konzertua, bera espezialista da, nazioarteko estabaletan, eta kasotan, eta, bueno, pues, beste batzu, bat nire gehiago, beste aldera, Zulaik adibidez proposatzen du lehenengo etaren espiritua errekuperatzea. Azurmendi egiten du diskurso oso filosofikoa, oso zabala, oso teorikoa, eta bat baino gehia nengo esaten duten geda bere legado filosofiko guazi, no? Oso interesgarria da eta oso mesi du irakurtzen, Paco Aristide bera esango du bere ikuspuntua, baina bera bukatzen du esaldi batekin Paco eta esaten du azkenean bueno, bakarrik azken esaldia hori izango da datorren urteetan egin beharreko lan, orduan bera esango du.